Gudan dagoen herri batean dauden 14 eta 12 urteko bis, musi eta abasen egun bateko historia da. Kaizo, bizar naiz, 14 urtekoa. Kaizo, musi naiz, 14 urtekoa. Kaizo, apaz naiz, 12 urteko mutila. Frankotiratzaile bat herri hartako biztanleriarekin bukatzen ari dela konturatzen dira eta hau hiltzea erabakitzen dute. Herrira biatu aurretik, bis janari bila joaten da eta Haifa izeneko neska bat ezagutzen du. Fauzilla? Ez, Haifa. Gosea daukat. Orain dator. Herrira biatzerakoan frankotiratzaileren bila jartzen dira. Frankotiratzailea hiruak hiltzeko prest dago. Nork hilko du nor? Zer gertatuko da Haifarekin?